Kaixo, angelu zorrotz baten 3 arrazoi trigonometrikoak definitu ditugu. Definizio hauek eman ditugu aldeetan oinarrituta, baina ez dira independenteak, erlazionatuta daude. Ze erlazio daude beraien artean zehaztuko ditugu, importantenak ikusiko ditugu aurten. Lehenengo biak eta importantenak bi hauek dira. Tangente alfa berdin sin alfa zati kosin alfa, eta sin karratu alfa hogei kosin karratu alfa berdin bat. Erlazioa horrela idatziko dugu, baina horrela ulertuko dugu. Egiazta dezagun berdintza hauek alfa angelurako betetzen direla beti. Lehenengoa, hemen daukagu tangenteren balioa, eta hemen daukagu sin zati kosin egitearen emaitza. Bigarrena, hemen daukagu sin berbi gehi kosin berbi zenbat ematen duen. Konproba dezagun beti bat ematen duela. Horretarako, angelo aldatuko dugu. Angelo aldatuta, koefizienteak aldatzen dira, baina tangenteren balioa eta sin zati kosinen balioa berdina dira, eta sin berbi gehi kosin berbi beti ematen du bat. Berdin da zein den angelo. Praktikan ikusten dugu beti betetzen direla. Propietate hau gutxiagotan erabiliko dugu, baina hau ere beti beteko da. Alda dezagun angeloaren tamaina eta ikusiko dugu berdintza hau ere beti beteko dela. Orain frogapen teorikoa egingo dugu. Lehenengoa, sin alfa zati kosin alfa berdin tangente alfa. Triangelu zuzenean, alfa angelurako sinaren definizioa horrela ematen genuena zati c. Aurkako kateto zati hipotenusa eta kosinaren definizioa b zati c. Alboko kateto zati hipotenusa. Beraz, sin alfa zati kosin alfa izango da a zati c sin alfa zati b zati c kosin alfa. Simplifikatuta a zati b geratzen zaigu. Eta hori da hain zuzen ere alfaren tangentearen definizioa. Bigarrena, sin alfa berbi gehi kosin alfa berbi beti da bat. Zergatik hori? Sin alfaren definizioa hauxe zen. A zati c. Aurkako kateto zati hipotenusa. Berbi. Kosinoaren definizioa b zati c berbi. Parentesiak kenduta, zer dakoago a karratu zati c karratu, lehenengo batu gaia, eta b karratu zati c karratu bigarren batu gaia. Izendatzaile berbera daukatenez, izendatzaile komun egin dezakegu, eta c karratu behan, eta a karratu gehi b karratu goian. Baina goiko a karratu gehi b karratu horiek, hemen triangelu zuzen honetan begiratzen badugu, kateto karratu gehi kateto karratu dira, berdez, berdin hipotenusa karratua da, berdin c karratu. Ondorioz, c karratu zati c karratu daukagu, emaitza bat. Frogatuta geratu da bigarren propietate hau. Eta azken propietate hau frogatzeko aurretik frogatutako bi horiek erabiliko ditugu. Zera esaten du propietate honek? Bat gehi tangente karratu alfa berdin bat zati kosin karratu alfa. Tangente alfa frogatu dugu sin alfa zati kosin alfa dela. Berez, adieraziko dugu sin alfa zati kosin alfa berbi. Beraz, sino berbi eta kosino berbi. Zenbakiarekin batzen ari zen. Batuketa hori egin ahal izateko izendatzaile komuna ateratzen badugu, hau izango zen izendatzaile komuna, kosin karratu alfa, eta zenbakitzailean izango genuke bat geneukala, orain kosin karratu alfa.
eta kosin karratu alfa geneukala, sin karratu alfa. Eta zenbakitzailean geratu zaiguna, zer da? Bigarren propietatearen arabera, hau beti da bat. Ondorioz, bat, zati kosin karratu alfa espresioa geratu zaigu. Frogatuta dago. Hemendik aurrera, hiru berdintza trigonometriko hauek erabili ahal ditugu, bai ariketetan, bai problemetan behar ditugunean. Ariketa hau proposatzen dizugu. Angelu ez ezagun baten sinoa emanda, kalkulatu bere kosino eta bere tangentea. Angelu baten kosinoa emanda, kalkulatu sino eta tangentea. Beste angelu baten sino emanda, kalkulatu kosino eta tangentea. Laugarren angelu baten kosino emanda, kalkulatu sino eta tangentea. Eta azkenik, bosgarren angelu baten tangentea emanda, kalkulatu angelu horren sinoa eta kosinoa zeintzo diren. Erabili ikusi ditugun hiru erlazio trigonometrikoak.